inoiz baino azkarrago hilaren 22 zapatua dela aprobetxatuta, heldu dira jaiak arrasatera. 54 kuadria eta 700 gaztetik gora lehenengo gazte olimpiadetan. Herriko 4 plaza handienak hartuta hasi dira gazte olimpiadak eta hasi dira Arrasateko San Juan jaiak ere. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Zu argitan. Nola ekin diztira hemen ez egotean bihar izar senti nahi dut kantu hau abestean. Esan dugu bezala 700 pertsona lehenengo gazte olimpiadetan eta guantolatziak lan eukiko dau. Bai, bueno, hasinen elkartzen hor urtarria inguruen eta oin arte ongare, baina, bueno, oingoz behintzet oso ondo doi dana. Urtarrietik ona prestaketa lehenetan ibilita, egunak sortuko zotzen nola baiteko urduritasun bat, ze moduz doia, ze moduz hasi dozu eguna? Bai, azkenengo astia gainera, eguraldi xai begira ongare, eurisa enbisa hoela, ez da izue, bueno, behintzet respetetan dabil oingoz eta oingoz oso posik. 54 kuadriak hartuko parte edo hartzen da bitzia parte olimpiadetan, zelan da dinamika, nola mugitzen dira plazatik plazara lehiakideak? Bueno, gaz laugunetan eta bueno, hasieran Zaldibarren elkartu gare kapitainekin, mundutza hau horrixa jartzen zabena, nun egon bizien gune denpora bakoitzen nuen segunetan egon bizien eta hola doiez, azkenen joku bat gune bakoitzean eta hori rotatzen eta, bueno, oingoz ondo, hemen utzik da boin, baina, bueno, gustora ongare jolasten oin arte. A ver, dale un beso a Toquín Azauza. Venga, vuelta. Lehenengo gazte olimpiadetan, hemen txegau Zebero plaza bete da eta kuadriarik anima ona zuena. Durafrik, kriston esportua egin dugu zaratzutateko eta hori gaurko helburua. Atope animetia gure pilakidia. Hemen ikuste ditugu zuen kuadriakideak badabitzela aurki jolaziak, ze asmokin etorri zari olimpiadetara. Irabazteko asmoakin. Beti aurrek urtean izarrek irabazten aurki jolazat, eta aurrek tope dabil, tope izar. Eta izar jarria bera zuen kuadriakoak hor ondion bizirik jarraitu. Bizirik, azken momentu beharte ez dugu esperantza galten. Eta hau lehenengo jokua da, ber urrengoetan. Lehenengo eguna eta ja hotxa galtzen, Fuera, rekuperau olimpiadak hau rekuperetak. Ondo pasau San Juanak, eskerrik asko. Hemen txegau Zeberon kutsiputi kuadriako kapitainekin, ze moduz doia lehenengo jolaz hau? Ondo, ja kantzauta, zerdi baten, baina ondo. Irabazten eta irabazin bio. Kuadria guztiek esaten dago, eurak izango dela, lehenengo gazte olimpiadetako irabazten. Oin bertan gabiz irabazten gu. Nina superpikauta, superkompetitiba, así que... Ondo, bueno, hemen txiko zaitxugu, ez zaitxugu eixa berre dauko, animo eta aberri irabazten dazu. Bai, seguro bai ez. Eskerrik asko. Bueno, dotore, zue bai, kuadriako kamisetakin, zelan deitzen da zuen kuadrilla? Bum eta bum, etorri da irabazteko asmoakin edo bueno. Ondo pasateko asmoakin, gero irabazteko. Ondo pasau ez, irabaztera etorri gare, ondo pasau, vamos, beste egun baterako. Ondo pasau beste egun baterako, baina ondo pasau eta be irabazileike. Bai, hori isa, bai. Ja, bueno, arteagako bazka isa jugosua da, hor. Zuen kuadriakorik beratzen da? Bai, bi, momentuz ondo goiaz, a ver, finala, baina, bueno, nik esperantza hona duk. Vamos! Leño eta apur bat, Bueno, ikusi zagoeto, indala gutxi arte egon zarie.
Pina egin da, zer, estrategia pentsetan urrengo jokurako? Ba, pixkatxo bat, baina, bueno, saiatzi amazkena da, ze oinarte jaku oso ondo urten, baina, bueno, a ber, hasi berri gare, orduen, ba, hori. Ze moduz Gazte Olimpiadak? Ba, oso ondo, pentseta gona baino beto, ze gainera ez dauzko lehena hori ezela, osake, pentseta gona baino asko oso beto oinaz. Bueno, eguna luzie da, lehenenak joango zari egon, ez dakigu, hori ez da antolakuntzak esan dagoena, baina, bueno, zen ustez, lehenena faten bazarie, eguna luzie da, zelan irudikatzen duzu amaitzea eguna? Ba, oin baino beto. Zelan bukatuko duzue? Ba, oin baino asko oso beto, seguro, zatxik urrengo jokuetan joan bai gare irabaztera dana, eta gero gainera baskari xauko Monterrondien, así que atzalerako ja prest. Seguro. Bueno, ikusten dut, kuadriana uniformauta, danok kamisetekin, honek atzetik lan eskatzen dago. Bai, azkenien danok ez dauzkoe gaula kamiseta politxena. Bueno, hemen Gazte Olimpiadetan kuadria berrixa egin da, zelan deitun da zuen kuadria? Lau kantoi. Eta ze asmokin etorri zari gaurko Gazte Olimpiadetara? Bueno, badana emutera eta batez be albada irabaztera. Saetan emun eta saiatzera irabaztera. Hori da. Kuadria dana ebitz esaten, eurak irabazi behar dagoela. Segatik irabazi bidozu ezue? Ez, udabari guria da Zarixa, esan daue, próximo destino, Arteaga. Bai. Arteagan, uste duzue, edo irudikatzen duzu etorkizunean zuen burua, Gazte Olimpiadetako sari potoluakin bazkaltzen, Hombre, bazkari hon batekin, ospatzera, guk irabazi dugula lehenengo olimpiadak. Hori da. Ikusten zauet, San Juanetako koloriekin, more koloriekin, atope eta konjuntauta. Hori da, bai, kostau jakune, koloria aurkitzea, baina bueno, jazta, morea da guria. Beti morea, acierto. Pila kostau jatzuen, Oso originala zu. Oso, bai. Eskerrik asko eta ondo pasau. Venga, zuei. Oiukatu iso sentitu herriak behar gaitu. Dastatu askatu da esan atera gaitezen egan. Orain zer, ausartuko gara uda hontan, neguzki batekin esan nizun. Etzinela da mutuko. Hementxe gaz, bi senyorakin, zauz ezue zuen txapelakin, zuen kamisetiakin, hemen ikusi bakarri, jolastu zuen? Nik ez, nik naz kapitaina, orduan nik gobernau. Osa, zuka agindu eta beste batzu jolastu. Hori da. Zela da hori posible? Nik agindu. Zuka agindu. Bai. Eta gero, herrixeak beste kuadriako dana jolastu. Bai, nik ontsa jolastuko lasai. Ontsa jolastuko. Ordan, bestanak izerdi baten eta zuen melasai lasai. Nigolaz beroketak eitzen. Dinamiza dozu beroketak. Hori da, bai. Ondo, eta ze asmo, kapitain bezala zer lur daukotzu? Finala urtetara heltzia. Osa, finala horrenetara heltzia da zuen helburu, eta gero hortik aurrera ikusiko. Hori da, bai. Ondo, eta herrixeak zer, asko izerritu dau? Bai, eguraldi azkenian ondo irten da eta kapitaina honena da, osake bere aginduekin superrondo. Itxiotza zuek kasu edo... Bai, formala gare. Hemen ikusten zau txistuakin hau zertarako da? Ahotz barik geratzen nazenian, ni kapitaina nazen ez, brazaletzen. Kapitaina. Bai, ahotz barik geratzen nazenian, jendia nire ganat hurbiltzeko, hau erabiltzen dut. Osea,
kapitaina zu izatea gure dago esan, zure kuadriak daukola konfiantza minimoa zugan jarrita. Bai, hori da. Eta hori zer da, ardura kontua? Ez dakit, edo tontokeri sakitzen mazterra daukotenez, ba, zu lelena. Hola, hola. Kamizetia erakutzi. Telepitzak patrozinatzen dau. Ja nire errek indako diseinua. Eta daukotzu mazterra, tontokeri sakitzen, eta daukotzu mazterra urteroko San Juanetako programan agertzen. Exactamente. Urren urtean be agertuko naz. Dan ondo badoia. Eskerrik asko, miren, ondo pasau. Agur. Goizeko lanak inda, atzaldeko lana ipaz eman dotzi Arrasateko gaztiek, ikusten dozu ez Aldibarreko frontoia jendez gainezka dauela. Laster jakingo du, Laster izango da finala, beraz Laster jakingo du, zein da lehenengo Gazte Olimpiadetako kuadria irabazlea. Es el Tato otra vez. Malaquía remixes, ya. Sartu eredu, sekula taberna tardu txikiak, etxepe da gure txia, putzuak beti ordaindu, gaba gure eremu, seinale batemu nire burua, beti dauela galdezka. Zenbat laguntzez ez zenbat gau, zenbat negatzez ez zenbat min, zenbat malko de gratis, zenbat dien ez dakit. Bueno, hor dauz burruka, nor heldu da lehen, nor ez dan heldu lehen, finalera zailkatzeko. Eta zuek azkenengo postuan lasai begira. Bai, osea, esto es egin biua. Mengaz. Zuek zarie, atzetik hasita lehenengo postuan geratu diena. Hori da jarrera, bai. Superrondo pasau du eta hori da garrantzitsu bero. Esaten dana, parte hartzea dela importantiena, zuek hori erundo zue arrajatabla, Dana da perspektiba. Zuk aldrebez ikusten bozu lehena jare. Orduan, haupa lehenengo taldia, baina atzetik hasita. Haupa. Osea, haupa jura. Bueno, hemen txegaz beste kuadria bateko kidiekin, zuek final aurrekotara pasau zari, edo? Bai, bueno, hori uste dugu, ez? Paso engarela. Azkeneko semifinala, eta gero igual finalera. Igual finalera, ze aurre ikuspen, pasauko zarie, zaila dau, maia hundisa dau. Oso zaila dau, baina bueno, ikusiko, lankidiak, zelan ditzen da bien, eta esperantzan disa daukogu. Importantea da, eurak egiten da baina importantea da bai animetia, ez? Bai, hori beti, gu familia bagare, Kekins familia, orduen iragazin bido, hori fijo. Ondo, zelan animauko ditzu zuen laguna? Ez dakit. Bakarrik animetan diez. Gu ja ikusten animauta da. Motivauta da. Mentalidad tiburón. Ondo, eskerrik asko eta ondo pasa. Zenbatetan Zakin nire bila zazen, zure begisek ja ez die oso klaruek. Ez dakin nire bila zazen, zure begisek ja ez die oso klaruek. Eta zer, gauzen beste realitate, ez da ezer. Tienes que baina ni normal hartuko zen, ez aidazu zen, ez daki plegin ala bengo serioa zen, bizitza honek mozun jokoz baina ni normal
normal hartuko zen, ez aidaz botzen, ez dakit egin ala bengo serioa zen, bizitza honek mozun jokoste. Burua beru, neguko egun otzenetan ezagutu ginen, bilera maigabetan, aspaldi daramagu zerbait berrian sinisten, ez dakigu nora, baina ari gara iristen. Lehortu malkoak, asko da lortu dugunak, gure gurasoak, ez irin euskaldunak. Sortu dugu herri berri bat, bidean izerditan eraikia, zuk ere baduzu lekua, hemen gaudegu etorri gugana. A la bim bom ban, zurito, cubata, chacolí, pacharán, de aspirina y un tranqui mazin, ajera gogor, jotzen da pin, azkena tatxera, no hay manera, arrandak irabazi dit, erruduna beti da bera, elbitzen atera behar, baina kartan sartu zara, da trago batzuen ostean, bilatzen hasi gara. Ai ama, zein gozoan, sentsazioan, betirako izan da diren herri berri bat, bideak izerditan eraikia, zuk ere baduzu lekua, hemen gaudegu etorri gugana. Iber Hasbi, Eta hemen txera, lehenengo gazte olimpiadetako irabazleakin zorionak. Eskerrik asko, ja. Ze moduz fan da? Ba, oso ondo, izaten da, hasi gare ondo, ja, goizien, eta gero ja jarretxo ritmoakin, eta aurrera gara. Lehenengo zailkatuak finalera, eta finalian fan matematikako eragiketa. Oso azkar erantzun dozue. Bai, Euskal Filologian emuten dago ez baina ikasten da matematikako bai, eta eragiketak nahiko samurrak izen diagisa esan. Unaz, esango dutzuen nik ezautzen zaituztela danoi, ez dakiz zergatik, baina matematiko bat bazagoela bai matematika eragiketa egiten. Bai, bazakidun eragiketa matematiko bat zara, eta azkenien aukeratu du Unaz, eta jokin dagoela hori matematika ikasten, Madrilen, eta bazakidun ondo ingo zabila, eta aurrera joan gehiela. Dano gara argixak matematiketan, azkenien matematikoen biltzarra osatu dugu, eta hori zen da emaitza. Zorionak da ondo pasa. Eskerrik asko. Zenbat gau, zenbat negar, zenbat malko de gratis.
zenbatetan ibilizaren iratzetik eta zenbatetan ibilina zure bila eta zenbatetan ibilizaren iratzetik eta zenbatetan. Hementxegaz, lehenengo gazte olimpiadetako bigarren zailkatuekin zorionak. Eskerrik asko. Ze moduz banda finala? Ondo, oso ondo. Oso politxa eta disfrutado pilua. Bueno, BNCW kuadria aurreratu jatzue, baina gutxi gatik. Bai, gatazkago gare hor lehenengo eragiketian, gero esan inbiar berez, eta horregatik azkenean berandu atara gare, eta... Bueno, San Juanak azteko bigarren postua de primera. De puta madre, o sea, ezin dugu beto hau da, locura. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negar zenbat mil, zenbat malko delatiz, zenbatetan. Urduritasuna kondion gainetik endu areik, hirugarren zailkatuak zorionak. Eskerrik asko! Ze moduz banda? Oso ondo, bizi dugu emozioakin, demora zuan, eta eldugare onaino, eta superpozik. Bueno, ikusi zaitxuztegu, ezinan matematika ariketa hori iten, ze pasau da? Ni ninguen eskutauta, nik ez dut zuzara kapitaina. Nervizu egin azkenian blokeo bitzen zare eta ariketa erresenak gehien trabetan jatunak. Eta hori nik uste nervizua, jente danan aurrian hemen matematikako problema bat azkarritxia ez da erresa. Ezan bida gero, remontadogula aldapa hortan, beste ekipua, Alpagorri gaino, igo die. Nuzin guzen eskutauta? Alpagorri nordu erdi begixak itxita. Gizaten, etorriko die. Zatorri norbait eta ni. Hei, nundaz dien lagunak? Matematikan atazkauta, eta ni no puede ser. Ondo, zorionak eta eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. No pasau. Eta zer, gauzain beste realitate. Ez da ezer, noz baitxen eskertuko te, baina ni normal hartuko ze, ez aidazu zen, ez daki plegin ala bengo serioa zen, bizitza honek mozuen jokozte. Zeran ikusi oso eguna? Oso ondo. A ver, egisa jolas askotan ikusten zala, segun ze jolasetan, egon leizkela, hasiela egon bebai ezberritasun asko, baina, bueno, orokorrian ondo, egisa jarrera batzuk jakula guztau, antolakuntzan bebai aukidu barne bilera hori eta, bueno, taldera begira, presiño asko ez handi xaua. Bueno, lehenengo edizinua egin da, zaiena egin da, datorren urtera begira. Espero itxia, espero, biharko antolakuntzan nik uste jende gehiago, zibiligare oso justo, oza, gure arteko bilerak eta itxeko zenbaki perfektua euken, baina gero hortik aurrera eguna antolatzeko oso zaila, egunean bertan egingo zentanok arbitretan aldi berian. Eta hauen inobe kontroletako beste dana, eta horregatik pasau dien gauza asko. Eskerrik asko eta zorionak, ondo pasu San Juanak. Zeuri, hola San Juana, hola. Maitasunaren gotor